hizkuntza bat behar dituenak, euskarak behar dituenak, izkinak dira. Euskarak behar dituen salbatzaileak, izkinak eta erabiltzaileak dira. Eta erabiltzeko gauza asko behar dira, gauza asko erabiltzen dira, baina bada bat, guztien gainetik, ezinbesteko bat natara, jakitean, zerbait jakitean. Bueno, ba, zerbait ez dakienak, zerbait ikasi dezan, eta dakienak hobetu dezan, horretarako lekurik egokiena euskaltegia. Horregatik esaten dut nik zapatu euskaltegia.